Kaixo egunon, azken aldi honetan udaletik informazio gutxi xamar ematen ari otekin zaizkizuen irudipena daukagu eta orduan konponbide erraxa duenez, bideo batzuen bidez emango dizuegu hemendik aurrera informazioa, osoko bilkuretan gertatzen denaz eta gainerako batzordeetan gertatzen denaz ere saiatuko gara informatzen. Esan behar, lehendabizi, bigarren osoko bilkuran jarraian, hain zuzen ere joan den, duela bi aste egin genuen otsaileko osoko bilkura, otsailaren 25ean, eta bigarren batzorde bilkuran jarraian, hasi aurretik ostalarien protesta izan zen, protesta salatatxua izan zen plazan, eta oraingoan, otsailekoan, EH Bilduko zinegotziok protesta horretan parte hartzea erabaki genuen. Bat egin genuen ostalariekin, 6ak eta 4 6:30 protestan, osoko bilkurara etorri aurretik. Heldi ezaiogun zerari, eguneko gai ordenari, eta lehendabiziko puntua aurreko akta onartzea izan zen. Lehendabiziko puntu horretan, zuzenketatxo bat eskatu genuen, udaltzainaren lanpostuko deialdi argitaratzea dela eta aktan erredaktatuta zegoen moduan, zirudien gure laguntxoren batentzat nahi genuela lanpostua eta argitu arazi genien edo eskatu genien mesedez zer jarri nahi zen, zer adierazi nahi izan zen beste hitz batzutan jasotzeko. Eta hala egin zen. Eta handik, urrengo urratsa alkatearen ebazpenez informatzea izan zen, eta ebazpen horietan ez genuen komentatzeko gauzarik ikusi, ez argibiderik eskatzekorik eta ez genuen ezer eskatu.